mutil edo gizonen bat pasatzea bizikletan, igertzea ikusitan eskazeala, gurpi hartzeizue, pasaiteizue, atakatu iteizue, batzuk Pikatu ez egiten dira. onartzen. Sartze diziguten, edo barrakoietan, edo albergetan, edo Marsellako etapan, putetxe batian bukatu edun, ez? Ibilian. Ibilian gaur pedalei eragingo diegu, bizikleta gainera igoko gara, kirolonen iraganaz, orainaz eta etorkizunaz hitz egiteko, eta horretarako bi erreferente gonbidatu ditugu gurera. Garai batean ibilbide labur baina intentsua osatu zuena da, horietako bat, txirrindulari oia, Ainhoa Artolazabal, ongi etorri. Ongi etorri, mila esker. Eta beste gonbidatua berriz, gaur egun oraindik ere ibilian bere zangoi kilometroak pilatzen ari den txirrindularia. Usoa Ostolaza, ongi etorri zuri ere. Kaixo, eskerrik asko. Ainhoa, 7 urteko ibilbidea osatu zenuen zu bizikleta gaina, baina esan dugu oso intentsua, denetarik probatzeko beta izan zenuen tarte horretan, 3 Tour, Giro bat, munduko txapelketak, Bartzelonako Olinpiar Jokoak, dena pasioak mugituta. Bueno, pasioa moituta etxian, 3 aizpagea, 2 aizpek ni baino lehenago hasitzian, atxare txirrindulari izandakua, atxai beti udaran buruatze zitzaion ondartzare bizikletazun behar gendula, eta ni honek esaten nion, famili normala bezala ez algea jungo, kotxen. Ni bizikleta ez naukan gustoko, gehiago bizikleta naukan txikitan abentura bila juten itzalako, ez? Baina ez, errepide atera eta kilometruak itearena. Orduan, 16 urtekin iraupen eski egiten nu, ordu arte nik uste etxean erotu nitula ze probatu nitun kirol guztik. Eta, bueno, horre batetikan iraupen eskiko entrenatzaileak esan ziten, udara partian, hor, bueno, bizikletan ibiltzea ondo etorreko zitzaitela. Eta orduan, bueno, atxai ere ilusioa nik uste egin ziola neonek esan nionian, bueno, igual bizikleta probatuko dut, ez? Eta hor hasi nintzen, 17 urtekin hasi nintzen bizikletan, eta zenek esango ziten nahi, azkenian iraupen eskia utzi da bizikletari ekingo niola, eta oso urte gutxitan selekzion, Espainiko selekzioneon absolutotan, ez? Eta bai, horre garai hartan, 80. hamarkadan gaina izan zen, selekziotik deitu ninduten Bartzelonako Olimpiadak ziala, eta hoxet, Gasteizen ikasten nahi nintzen, unibertsitatea utzi, etxian presentatu nintzen. Pixka bat izan naiz etxian... Iraultzailea, bai. Eta, aman aurpegia guantikan grabatuta daukat, ez? Eta aldiz atxak esantzun, bizitzan batzutan trena behin geratzen dela, eta tren hori hartu egin behar dela, ez? Orduan, atxak pixka lagundu zian hortan. Lehenengo urtean, negua Mallorcan pasatzen gendun, eta gero ja Madridera jute ginen, baina ez gaur egun kirolarin residentzia Blumeziona, baizik eta pixu batian sartu gintuzten, 6 txirrindularik, guri tokatze zitzaigun orduan etxea garbitu, otorduak residentzien egite genitun, baina etxea garbitu, gure arropa garbitu, danak guk egite gendun. Eta Bartzelonako Olimpiadetarako ekarri ziguten Rusiar entrenatzaile bat. Orduan zetorren Rusiar sistematik, eta sistema ura guri aplikatu zigun. Da sistema rusoarek suposatzezun egunian 4 saio ite genitun. Egunian. Wow. Eusoa. Nei guain esatia eta esate genuen. Usoaren arpegia ikustekoa da, ze arpegi jartzen ari den. 2008 batean eman zenuen, triatloitik zuzenean kasik profesionaletarako jauzia. Lesio batek zabaldu zizkizun profesionaltasunerako ate horiek, ez da? Bai, nik txikitatik kirolpiat indut Ainhoak esan duen bezala, kirol ezberdinak probatzen hau naiz, jeriketa iten, atletismo, eta gehoazin etzan ja duatloitan da triatloitan lehiatzen, nire gurasoak triatloia aitegue, eta azken etxean ikusten unetik, Ainhoa Muruare Zarauztarra bertanekan orduan
eredu hori jarraituz pixkat hasi nintzen triatloian eta urte desentez egon naiz triatloia egiten. Eta geho, eukinun ezkerreko sorbaldan lesio bat igerian inuna, eta, ebakuntza bat euki berri zanun, ebakuntzan ondoren ezinun berriz igeritea nahi bezain laster bueltatu, eta hor aprobetxatu nun txirrindularitza probatzeko momentu hori. Eta azkenean, 2 urte egon ondoren, profesional moduan hasi nintzen laboral kutxan, eta guain ja 5. demoraldia bukatuet, eta ikaragarri guztua noen ez bat edamutzen ez. Guatzen naiz, gaizki pasan nula lesioakin, ze oso motibatuta neon triatloiak orduan, justu fisioterapia ikasketa bukatu berri, gogoanekan saiatzeko benetan 24 ordu eukita, triatloian pixkat, lanian hasteko asmoan ekan, fisio bezala noski, baino gogoanekan ja demora gai eukiko nulako bezala, eta gaizki pasan nun lesioakin. Eta guatzen naiz, Aimartzu beldiak esan zin, entrenatzen egin egun bat, dana zerbaitegatik pasatzea, eta eskegia da, ni momentu hortan, zango bazien ez, triatloia utzi berko zu eta txirrindulari izango da. Momentuan nik enun nahiko, eta guain bertan, eskerrak hau pasa zaitela. Eta gainera aukera izan duzu, hortara bakarrik zentratzeko esan duzu, fisioterapeuta zinen, baina txirrindularitzak, kaso hontan laboralkutxak eman dizu aukera, lan hori alboratu eta 24 orduan txirrindulari izateko. Hori da, bukatu nunian fisioterapia ikasketak honitzen 2 urte eta erdiz, gutxi gora bera lanian, eta momentu hortan hori txirrindularitzakin bat eustartzen, da gero ja utzi izan un fisioterapeuta lan alde batea, eta ja txirrindulari profesional izan. Eta azkenean hau nire txikitako ametsa zan, ez kiroletik bizitzia, beste guztau zait kirola beti, enun pentsatuko horregi esan, ametsa zan, baino ez benetako ametsa, esaten, kiroletik bizitzia, ez izan berdu, baino ez zan ametxe real bat, zenun uste, neska izan da, benetan hori lortu halko nunik, ez? Ni txikitan, telebista jartze bazu, kirolak ikusten, pelota partiduak, futbol partiduak, arrauna, beti mutiak ikusten dituen telebistan. Nik enakan, zentzurtan ere ereduak zian, nire gurasoak eta Ainoa bai izan triatleta profesionala, baina ikusten nuen gauzat, benetanik lortu ezingo nuna, eta azkenean bizitzak biranoa eramate izun da, eta azkenean txirrindularitzatik lortu alizan dut ametxau, eta nik txirrindularitzaren nuen ezautzen triatlo egiten nunean, izen batzuk noski ezautzen nitula, mutietan nesketa, baina, enun jarraitzen hainbeste, nitu hainbeste lasterketa ikusten telebistan, eta nekin ez oso ondo nola funtzionatzen kirolonek barrutik. Eta izan da, niretzat, deskubrimentu total bat, bai. Zuk ezagututako errealitatearekin zerikusirik ez dauka, usua kontatu diguna Ainoa. Ke ba. Gaur egun ikusten ditugunean, telebistatik guain aukera dazkagu klasikak ikusteko, Frantziko turra ikusteko, girua ikusteko, esatezu, ze ona, inbidi sano batetik ikuste diteu, gaur egungo, leno ibiltzen gineaneko txirrindularik, ez? Gure garaian, ez gendun nahikoa genekan, ez, pixka bat, Frantziko turrea jute ginean, gizonezkoak hotelera jute baldin bazian, zeratikan guri ez gintuzten hoteletan sartzen ez, eta sartzen diziguten, edo barrakoietan, edo albergetan, edo Marsellako etapan, putetxe bat bukatu gendun ez. Ez gendun gehiago eskatzen. Eskatzen eginana zan, baleabide aldetikan berdintasun hori ez. Eta gizonezkoa juten baldin bazian mundial batea dieta bat kobratza zatikan ez, guk profesional moduan entrenatzen gendun, baina gero ez gendun xoxiko horratzen ez. Olimpiadetako urtiak izan ezik, ordun hor ado beka bat zeon, eta bi urte horiek, baina bestela gastu esango nizuk ez, klaro, txirrindularitza batek ofizioa dela, edo kubiertak ziala, o tubularrak ziala garai hartan, beti zeon gasturen bat, ez? Ordu, zorionez, guain pozik ikuste iteu telebistan retransmititzen dituenean, eta gainez gea zintzuak gaude en primera linea ikusten, ez? Bai. Lehen ere aritu gara, pikin bat, mikrofonoz kanpo, eta esaten genuen,
zenbat borrokatzen zuten, zenbat zailtasun, oso baliabide gutxi zenituzten, eta ez zineten kejatzen. Eta orain zuk esaten zenuen, ez? Jo, eta guk erosotasun mordoa ditugu, eta ez, hortan ere ze desberdinak, garaiak. Bai. Bueno, kexatze ginen. Baina baita ere pasa egiten zitzegun. Ze, bueno, borrokatzen gendun, ez? Baina borroka hori ez gendun aserretik egiten. Ez? Bueno, aizue barkatu, baina oik dihoazti tubularrakin guzatik ez goaz tubularrakin, ez? Orduan, hor hasi ginen burruka horiten, mutia damak izkite lau konjunto, eta gu bikin nolengo deu frantziko tur bat 16 etapakua. Hau, hau, orduan, baina bizikletan gainean jarri, eta jaztaba gindua zen berriro, ez? Paseite zitzegun, kexa hori egite gendun, baina aldi berian ere, ze tokatu zitzaigun burruka egitea, baina hainbesteko pasioa genekan egiten eginenakin, bi aukera genezkan. Edo borroka jarraitzen gendun bizikletan, edo etxeagindua zen. Eta aukera hoi, ze ordun gure egutegi internazionala, korritze gendun, baina barbaridade bat, Alemaniko turra, Frantzin, ez dakiz, tur de bende, tur de lot, zeuden egutegi bat internazional bat, eta nintzen emakumeik zorion txuna, ze azteko etxetik kanponeon. Eta gero, nire esentzikin zetorren eta leheno aiazten denez, abentura zan. Eta ez ginen egazkinen viaje egiten dituen furgonetan orduak. Eta niretzako hura zan, digo, wow, edo gain hau egiten dut, gero ja ez dut egingo, ez? Seguruna beste begi batzutatik ikusiko zenuen egoera hori. Eta, bueno, momentuan asarretze ginen, baina esaten gandu, bueno, haizu, jazta, egin beharrekoak, kexatu gea, burruka egin deu burrukatu gea, federazioare jun izan ginen atxalden bat edo beste ez gendulako sosiko obratzen, baina jazta, baina urrengo egunian berriro kulotia jantzi. Etzen nolako nahi hori alde bat. Claro. Etzalako bakarrik zuentzat diruan truk edo itezen zerbait, pasioz ite basu azkenean. Pasioz, ez gendun diruan. Horrek muga badaka noski azkenean lehenu berandu lanea sartu berko zulako, dirua berdulako bizitzeko ez, baina pasioz itezen bitartian azkenean ez da, nik uste ere bai normala dela kejatzia ez, hola lortzea gauza beharrezkoa da. Hamiltoneko mundialian autorirruan okere kontatzeu. Mundiala bukatu. Da orduan eseritze ginen gizonezkoek mai batean, emakumezkoa beste batean, ze azteko Borisek ere etzigun usten nastutzen. Mutien maira txuletoia iritsi zanean, eta emakumezkoen maira xerrenpanatu iritsi zanean, hau, nola da posible? Eta kejatu ginen, zegero postria iritsi zanean tarta gizonezkoan eta emakumezkoen maira jogurra, ja, hombre, a ber, hau. Eta orduan, bueno, basarretik egin gendun momentu hortan, baina jarraitu gendun. Eskerrexagoa zan ustea, ez? Eta seguraski igual, baino gehiago favore bat egingo genien, baina guk hor jarraitzea bereientzako zan. Zu jarraitu nahi bazue. Hori da. Azkenean. Lehen entzun dugu zu Ainoak nola aipatu duen, ezta? Entrenamentuak Borisekin, egunean 4 saio. Zure eguneroko bat nolakoa da? Gaur egon ez du hainbeste entrenatzen. Nik uste ere bai zientziak asko aurrera pausa handiak eman ditula azken urteetan. Bai entrenamenduan inguruan, bai nutrizioan inguruan, ikuste aspektu guztitan, ez? Eta gaur egun informazio gehiagi eta dana daule esango nuke nahi adez asko gustatzei podcastak eta entzutia edo irakurtzia eta danetekan aurkitzezu informazioa, igual gehiagizkoa eta dana. Eta orokorren kirolaria, baina kasuntan txirrindularia oso gaztetatik aztedia edo aztegea zaintzen aspektu pila bat. Hori egia eta igual, bueno, baina entrenamendua idagokionez adibidez, egunero hartze du bizikleta, hori bai, eta sartze ditugu bloke batzuk, igual 2 edo 3 egunekoak entrenamendu luziak eta intentsuak orokorrean, eta egun bat,
atxeden aktibo bat edo esango nuke, ordu terdi 2 orduko bizikleta saio lasai bat, korrika nik sartzet pixkat, ez asko, eta niko intensia bajuan, baina sartzet impactu hori eukitzeko bestela bizikleta gainean ez da kaulako impactuik, eta garrantzitsua da hori mantentzia ere bai, igeri pixkat, eta modu horta atxeden egun hori ite deu, eta gero 3 egun intentxo, 4-5 orduan, atzo justu ia 7 ordu initu bizikleta, baina hori excepzioa da, ez? Orokorrean 4-5 orduko enteramenduak, gimnasiore bai sartze deu, baina ez ditugu hainbeste saio iten egunian, ez. Atxenan berak ere garrantzia daukalako gaur egun. Oso garrantzitsua da, azkenen ordu asko sartze dituzun momentuan, ondo da orduak sartzea, baina gorputza ez bau bere atxena hartzen indezulan guzti hori izto asimilatzen gorputzak. Orduan alperrikan naiza nekia gehitzen oso garrantzitsua da. Eta hori teoriak ala esatu, baina gero norbea ere konturatzea azkenian hori praktikan jartzen momentuan atxena oso garrantzitsua da. Entrenamendua bezain beste edo gehiago bai. Atentzia ematen dian beste kontu bada, zuk aipatzen zenuen, Frantziako turra zuen garaian, Grand Boucle izenarekin ezagutzen zen lasterketa hura, 16 etapa. Gaur egun, Frantziako zuek horritzen duzuen turrak 9 etapa. Eta giroak bai. Bai. Zer dela eta izan daiteke lehen 16 eta orain 9? Hausnartu zu, pentsatu zu pentsatzen duz, gure garaian 16 ziren, orain zergaiti dira 9? Ez da egit ondorioren batera iritsi ote zareten. Galdera hori egin izan du gaur egun elkartzegan, da posible gure garaian. Ez, 14 egun 16 etapa, giroa 10 egun 12 etapa iteziala, eta zatik hau, ez ze leno etzeuden etzeon ekonomikoki, ez, guain esponsorra daude, ez, eta pixka bat hortik dijoa, ez, esponsorrak baldin badao, diru gehiago baldin badao, aukera gehiago daude luzatzeko eta esaten, baina gure garaian, ez, emakumezkoa gainea, emakumezkoen txirrindularitza zan, etzeon ez telebistik ez zerrez, eta esaten, zatikan, nola da posible, ez? Kuriosua da. Ikuste bereziki horregatik esan dezunare bai, telebista oain hor da oso zaila ite zaien ikuste ere bai, mutian 3 itzuli handiak eta neskan 3 itzuli handiak eskoin zitzeko, danak gaur egun telebistan botatze ditu berdin ordutegiak eta egunak eta ondo kuadratzeko nik uste ere bai askotan hori badala arazo bat behaientzat horregatik nik uste ere bai aldatu duela gure giroa, ez enao seguru, zerraitik aldatu duen, baina datorren urtean gure giroa egutegian aldatu indue maiatza bukarara pasadu eta nik uste honek zer ikusi handia dakala eta jare bai infrastruktura aldetik eta antolakuntza aldetik geozta antz gehiago dake batese 3 itzule handiak ez, mutilan lasterketan infrastruktura berdin horta eta ekonomikokire gastu oso altua dela irutze zait, baina hortaz gaine bai nik uste bilatu nahi duena da dian egunak diala izatia interesantiak, izatia errendimendu ona emateko moduan eta baina ala eta guzti zen ikuste ja badaula emakumean pelotoi profesionala gaitasunean 2 aste, gutxenez 14 eguneko lasterketa bat iteko itzule honditan. Nik ez dakar zalantzaik horren inguruan, batzuk ados daude beste batzuk ez, baina nik uste 2 aste eta ja datorren urtea mentzatu. Gaitasun aldetik nehitzen baiet, gu ez ginean extraterrestre batzuk. Entrenatze deunakin gaur egun, ez teu mutia baina gutxo entrenatzen. Ez. Egia ere bai, geostan eska txirrindulari profesional gehiago gaudela. Oain dela urte gutxi behiratuta egia da, egoera oso ezberdina zela. Ni neu hasi nintzen laboralkutxan, nien nintzen profesionala hasiera batean, eta jende pila batek etzakan aukera hori bertatik bizitzeko orduan, ezin dituzu hainbeste ordu entrenatu, ezin dituzu jai egunak hartu lasterketeta juteko, zure rendimendua ez da ona. Orduan pelotoian mailare ez da hain altua. Zeuden batzuk profesionala zianak oso onak, eta beste batzuk berriz, oasi berriak, edo urrengune lana dijoaztenak orduan, alde handia zion mai aldetikan, igual Espainiko itzulian adibidez, orduan nik egora hortan normal ikusten unez luzatzea 2 aste eta olako itzuli bat hasiera batean, nik lehenengo Espainiko itzuli inuna 5 egunekoa inun adibidez. Eta urtero dijoaz aldatzen, egun kopuruak egia azken 2 urteetan mantendu diala, eta nik uste aurren urte hau 2 urtea behireia ingoela pausua ez, igotzeko egun kopurua, baina guain bertan
volturreko pelotoia, itzulendutako pelotoia, pelotoi profesionala da guztiz. Abiadurare pila bat. Asko aldatua. maia, ja, Bai. noski daola maia ezberdintasun bat, baina ja, nahiko konpentsauta da, ulertzen, orduan espektakulo polit bat emateko aukera da, ja, kirol polita bihurtu da emakumeen txirrindu aldetzera, bai, lehen izan dela, baina guain ja maia altua da pelotoi osoan orokorrian asko da igotzen, eta hori dana da, eukideulako aukera profesionala izateko eta onta dedikatzealako euneko eunean. Entrenatzeko aukera, atxeden hartzeko aukera, hortan bakarri gaude pentsatzen. Zuntzinean bezala olimpiadak prestatzen. Azkenean, Bai, profesionalak bezala hori egiten da. duen. Horrek emateiz aukera hobetzeko. Eta agian atzerriko jendiakin alderatze ginean, eta ez dut esango lau saio egiten zituztela, baina profesionalak bezala ibiltze zian haiek. Horta dedikatze zian, ez? Orduan guk Fisikoki eta mentalki. Bai. Horrek asko egiteu, bai. Zuek mentalki, adibidez, zuk 7 urteko esan dugu, 7 urteko ibilbidea egin zenuen, oso laburra, baina oso intentsua, Bai. denetarik probatu zenuen. Zergaitik hain ibilbide laburra? Noiz erabaki zenuen, Maitane, kitxo? askotan galdetu iate hori ez, eta neonek esatiet, hain mugitua naiz eta hain erronkazalia naiz, 7 urte horietan egin nun egutegin zeon korritu behartzan guztia. Osea, korritu nituen 5 tur, 3 giro, mundialak, olimpiada batzuk, eta 96. urtean Atlantarako preselezio neon eta azkeneko momentun selezionatzailea kanpoan utzi nindun. Eta hori ja izan zen, esan, korritu beharreko guztia korritu dut. Ez dut xoxiko horratzen. Iristen da puntu bat esatezu, eskaintze jozu gainea, 24 ordu dia, zaintza hori egin behar dezuna, ez da soilik zure entrenamentuko 4 orduak edo 5 orduak, gero ja zaindu egin behartzea, ezintzea pertsona normal batek egingo luken bizimodua egitea, asteburu iritsita laguneta eta banoa parrandara, osea, paseo bat iteko bakarria, eske ezin dezu. Bai. Ezin dezu. Zankak, osoa jartzeia. Bai. Eta orduan esatezu, Oso zaila da, txirrindulari profesionala, kiroleri profesionala izan da bizitza, sozial minimo bat eukitzia, plan normal bat eukitzia, zinean aspektu asko baldintzatzeitu bizitzan. zinea, hola, jute Bai, ginean, hola, hori, zerbait nire hola, gauza, zinea, zan, hola. Bai, kafe bat hartzea, o paseo oso motxo bat, gehienez, baina lagunak mendira doa, segun pasa ezin dezu jun. Oporreta ezin dezu jun, ez daki, zemat otordu kanpoan area, hone parranda ezin dezu bin. Asko mugatzeizu egia da, baina seguru haina, momentu hortan, soldata bat eukiko bazen nuen, emango bazizuan, jarraituko zen. Bida, jendiai, eta nik neonek esateiet, ez? Orduan 7 urte egiten ja ni motivazioa galdu egin nun. Behar nun beste zerbait, eta agian beste zerbait izan, IBF-ko ikasketak bukatuta, lana atera zitzeiten udara hortan, euki izan banu norbait esango zitena, zeni impulsiba 0-tik 0,5 pasatzen naiz. Norbaitek esango baziten, bale, Ainoa, jazta, etzoaz Atlantara, baino, eon, ez? Zeurrengo urtean Joanes Somarriba juntzan Italira, eta orduan hasitzian ekipo profesionalak, eta orduan esatezu, ostra, itxoin izan manun beste urte bete? Baina momentu hortan, oitokatu zen. Osea, nire motivazioa ja etzeon bizikletan. Badaukazu arantza hori, barruan? Kosteite zaide, verbalizatzea baino, bai. Gustora ingo nuke. Eta orain ikusten dituzunean, osoa eta konpainia. Telebistan jartzen naiz, eta esatezu, wow, ze ona, telebistan ikuste diteu, ez? Eta ikuste dituzu, eta ze infrastrukturak indi joaz, eta oidanik, guk kanpotik ikusten deuna, ez? Da, mundiala, oi bai, ez poliki goazen. Baina oi da. Zentzazio daukazu, bidea poliki egiten ari dela. Bai. Zorain barruan zaudela, usua, zunolari zara bizitzen hau. Bai, hau oso ondo entzutia, hau guztia, eskertzeko da kaundana, ez? Zuk esatezun bezala dana eskertze zenuela edo asko gozatze zenuela bizimodu hortaz, nik bai ikaragarri gozatzet, oso guztuan hau eta nahiko nuke urte luzez jarraitu gola, ez? Bizimodu honekin. Egia da, gauza txiki bakoitza
eskatze deula edo exigitze deula edo ikuste bat mutiakin alderatuta nola gauden, beti gaude berdintasun horren burrukan, ez? Eta nik hori gauza positibo bat bezala ikustet, baina egia da batzutan ondo daula ikustia, nundi gato zen, zein izan dan bidia eskertzeko dakan guztia. Hori egia da. Eta batzuan gelditu inbertzea, ni askotan, igual, nahi badeta hau edo bestia, hau pentsatzen, hau bestia nola hobetu, jartzen ez pentsatzen, arroxa, hain dela 5 urte hasi zinean, talde berdinean, laboral kutxan, nola geunden, ez genekan ezer? Bai. Oaingoakin alderatuta. Noski genekala erropa, bizikleta, eta momentu hortan bergenun guztia, nire irutziz daiten, bergenun guztia genekala. Ta oain zatet, baina oain autobusian goaz, alde guzti, dakau, taldeko autobusa, egazkina jute gala esterkete eta autobusean berdeun dana dakau hor prestatzega, azkau rodio danak presberotzeko, habituamentuak, auxiliarpia, masajista, mekanikoak, Autobusa bagenekan medikua, nutrizionista, dana. Gu bagenekan autobusa, Frantziko turren, autobus horrek itezuna zan ekipoak, ez bain mazakan infrastruktura furgonetakin edo ezak, ordun autobus horrek biltze zituen korredora guztik, eta gero uste ziguten zegokigun hotel, alberge, donadalakua, ordun autobusa bagenekan. Bai. Baina gauza guzti hauek ikaragarria da, bateze buelta hundita jute ganian dana, ze ondo antolatuta da hon, esatet, antolakuntzalde da, gure talde barruan, bai, txirrindularia baino asko auxiliar gehiago juteia taldetikan. Eskitzegu ezer falta dakau danetikan. Horrez gain, hortik bizi gala, soldata badakaula baino. Eske, berdeun dana dakau. Eta txikikei bakoitza beti gaudeo hori hobetu nahian, ez beti alderatzen igual mutiakin, da hori, berriz esatet, hori gauza positiboa dala baino. Pasada da, oin dela 5 urtetik ja ez, hainoan garaitikan, Inez esaten ni hasi nahi zenetik, oain arte, ikaragarri aldatu egoera. Baina beste mundu bat. Orain badaukazu edo tropelean, badago aldarrikapen bat berehala gauzatzea nahiko zenuketena. Nik oantxe bertan, itzin deunan arira nahiko nuke, itzule handiak 2 aste izatia, nahiko nuke Milan Sanremo bezalako lasterketa bat 200 kilometro edo gehiago izatia, ez? Mutian kasuan lasterketa epiko bat da, luzia dalako bereziki, eta nesketan 160 kilometro inditugu aurten. Beste dozen lasterketetan nite duen bezala. Azkenean, lasterketa hauek distantzi luzeagoa izatea adibidez, turrian da, etapa luziak aidia sartzen, eta nik uste, hortik handi joala, ez bidia, baina hori nahiko nuke, igual zentzurtan aldaketa azkarrago bat ematia, beste aspektu guztitan aldaketan ere ustez, azken 5 urte hau eta mintzat oso azkardoa, eta nik uste bide hortati doala egoera, baina nahiko nuke, telebizta motatzitu egia lasterketak hori kristona da, hori beharrezkoa da. Egia aldaketa batzuk ainazkarritean ondorioz, bere albondorioak jasan ditula, emakume txirrendularitzak, hemen Euskal Herri mailan desagertu dian, Bizkaia Durango, Sopela, bezalako taldean, desagerpena, pena bada egia esan, beharrezko delako olako taldeak azkenian, erdi mailako hiek igual falta diaz. Uolturran esango nuke, oso salto handia egin dula, ez infrastruktura aldetik, oain ikuste dituzu kotxia, furgonetak, autobusak, baina eta gero daukazu beko maila guazen esatea, eta falta zeguna da erdiko hori geratu da. Orduan, neska juvenil bat 18 urtekin bukatzen dunean, esaten du, eta guain zer, ez? Hori da. Eta ona dana, pasako da laboral kutxa batea, baina jarraitu nahi dunantzako, geratu da hor. Eta oinarria, ez da hori da garrantzitsua. Oinarri sendoak eraiki azteko. Zebestela, badakigu. Berdia fase guztioiek berdia, ondo bete eta egon, neska bat txikia denetikan, ez? Ametxo horrekin, gauzatu alizateko, ez? Beharrezkoa da, eta etxe inguruan, etxetik gertukitzea talde horiek, ez? Inoak esan duna pixkat, ez? Eskola kirolak edo, txikitatik hasi lehiatzen edo probatzen bizikleta, baina gero ja 18 urte askasunean ikasketa datoz, ja nahi bazu bide hori jarraitu, lanian jarraitu talde bat euki.
talde horiek falta dira pixkat. Gaur egun da hori da, nik uste, neskan txirrendularitzak eman duen aldaketa azkaran ondorio, ez? Nik uste beharrezkoa izan dan aldaketak izan diala, beharrezkoa zan azkar, aktuatzia nik uste, baina horren albo ondorio izan da, olako taldeak desagertzea eta hori pena da. Eta gero ere, ona badu ez, gure garaian ez genekan erreferenteik, emakumezko erreferenteik, eta aldiz guain, eskola kirolian edo ume txiki bat, neska txiki bat, bizikletan hasten dana, esaten du, telebistan ikusten du, esaten du, nik ustua ostola zabezela izan nahi dut. Ez, badaude referentiak, eta referentiak importante dira. Oso garrantzitsua dira. Zuek ia ikusezinak zineten, Ainhoa, eta gizarteak nola hartu zintuzten, zuen garai hartan? Bueno, garai hartan oso zaila zan, ez? Azteko nire atxai 3 alaba. Zepena 3 alaba dazkazula, mutiak izango baliak etxerrindularik izango zian. Da bizikleta utzi gendunean, ze ondo 3 alaba dazkazula, ze ondo zainduko izuen. Eta zu posible, alda guaindikan hau entzutea, ez? Garai hartan etzan oikua errepidian emakumezkoak bizikletan ikustea. Guain usoa da, marabila bat. Eta guain dela urte batzuk, guatzen naiz gindoazela errepidian, emakumeak nila bizikleta utzita, baina guaindikan bizikletan ibiltzen naiz. Eta pixkanaka junginan emakumeak sartzen, grupeta hortan, da bapatian nire aita etorri zan desatiot. Atia, grupeta hontan, tokizkanpo zaude. Bueno, garai hartan, entzute genitun, herritatik pasatzen ginen bakoitzian, las mujeres a fregar, las mujeres a la cocina, culos gordos. Baina ez ginen asarretzen. Igual, alako batien botatzen genuen zerbait, baina segite genuen. Gustatu dute zitzaigun egiten genuna. Bai, zorion txuginen. Hori gaindituta daukago, Usoa. Asko aldatu dela irutzea itegoera, baina oaindikan zerbait entzutea. Bai, guri ere pasa zaigu. Bai, Espainiko itzulean 2022an, Kantabriatik ateatze ginen taldeko erlojupekoa esan lehenengo etapa, eta irterara bidean gindoa zela talde guztia, gizon batek kotxetik naizun sartu, bere etxea juteko edo pentsatzet rekorridoan barruan, eta etzien usten, ez, antolakuntzakoak, eta gu pasaginan paretik, eta esan zegun, irosa a fregar platos, buiaka. Bai, poliki goazela. Bai, poliki goazela. Bai, egia da oso gutxi, asko aldatu da, baina beti, eta errepidean esan dezuna, neska pila bat ikustea entrenatzen. Eta ez aste burutan... Gusto bat, Bai, neskan grupua, ez neska soltea bakarrik, grupua pasada bat, eta horrek, kriston posa mateu, zenei triatloan ibiltzen nintzanean, eta bizikletan atatzen nintzanean 14 urtekin, ez diain beste urte pasa ba. Eta 13 urte, edo, gurutzatzen nintzen bakoitzean txirrindulare batekin, behiratu itezen. Osa, harritu itezen igual neskat errepidean, ateatze zian, baina gutxi ginean, ez ginean hainbeste. Eta harritu itezian, eta guain berriz, mutiak bezain beste ikusi aldituzun eskak, asteburu batian, errepidean. Hori kristona da egia esan, baina egia dere bai batzutan nahi pasatze zaitela, mutil edo gizonen bat pasatze bat bizikletan, segun zein, igertzea ikusitan eskazeala, gurpi hartzea izue, pasaite izue, atakatu ite izue, batzuk ez du onartzen da, ni mutioa naiz, eluek egingo hori. Edo komente, nola zoaz zen, askar zoaz, da igual zoaz, lasai, berotzen aizea oaindikan, etzai seri bat iten, nola, zen eska izatati nola jumberde ba, mantxo, ez dizut pasa edo, olako komentaiok egoerak, bai, nahi, minaite, baina, bueno, egia da, asko aldatu dela egoera, bai. Amaitzen joan behar dugu, ez dakit badaukazuen, beste zerbait, azken ohartxoren bat, esateko barruan geratu zaizuen zerbait, bota nahi baldin baduzue, oraintxe da momentua. Bueno, eukiko genituzken mila aventura, ez? Beste saio baterako Japonea tokatu zitzaigun aukeratzea, masagista o mekaniko eman behar dugu. Bai. Olako mila, masagista, mekanikoa guk egingo dugu mekanikoa. Ze garai hartan ere erakutsi ziguten autosuficientiek izan barginela, eta orduan errepideatetzen etxeon mugikorrik. Eta atxak erakutsi ziten gauza bakarra da, gauza zan.
pintxatzezunean kamara aldatu. Orduan, erakutsi ziguten ere autodidaktak. Bizirauten, ez? Claro, bizirautea. Ikastezu asko. Bai. Eske, hemen eukiko genduke luzeako. Bueno, atal Orain gehiago. beste bat batiako. Gustatu zait, betaurreko moreena, hori bai, iruditzen zait ideala izango litzakela, betaurreko hori gabe, eta modu natural eta orekatuan, ezta, errealitatea bizitzeko aukera izango bagenu, eta kaso baia, aldarrikapenak egiteko tartea ere, soberan izango genuke, baina ibilian bidea egiten ari garen arren, ikusten dugu oraindik ere, badaudela kilometroak egiteko, baita bizikleta gainean, baita bizikleta gainean ere. Uso Ostolaza eta Ainhoa Artolazabal, benetan, mila esker gure gonbidapena jasotzagatik eta segi, kementxu. Bale, zuei. Eskerrik asko.